Jarraian Jubatxek urrengo estenan gertatuko dena, zein hizkuntza bide zazpikatuko du, eta estena ikusi ala konturatuko zarete zergatik bere azalpenak. Eskerrik asko eta bidaia hori izan, saio astea dago. Teknikariak argia itzali du. Eta, iluntasunean antzestuko bagenu? Ba, ikusileak ez gintuzte ikusiko. Ba, irratian dago onde bezala. Gure hau zantzungo dute bakarik. Aizu. Da ikustez bagaituzte? Nola ikutikatuko gaituzte? Ez dakit. Gure kalean itzuik ez dago. Bezala garetuko genioan. Baina nola antzestuko du akter itxu batek. Itzuek ere ikusten duen. Bere modua baina jakiten du bakoitza non kokatzen den eta mugimenduan dagoen ala ez. Agioaren berotasuna ere sumatzen du. Eta agioaren, dena irudikatzen du. Aizu. Beltza zer da? Utsa? Ez zerreta? Beltza, beste koloreen fuzioa. Zer esan nahi duzu? Ba, itxu batek, itxua ez denak baino kolore gehiago ikus ditzakeela. Ara, zure itzek behiak irekitzeko balio dute. Onda dago, ke? Bueno, beraz, iluntasunean antzez dezakego. Baina, ikusten artean gorri balego? Laza esantzi. Hemen ahogia badaude, eta erabiliko ditugu. Beste da imaginatu, ez topuz egingo du, edo ez zena tokitik bila hori. Bueno, baina gorrarekin zer? Ani, Xampi, zuke negozian gampetotan ez baina, ken bajo. Ba, jende asko, Espainiak irako ezan dituzte. Eta ikusen ematek zerbait ulertzen ez badu, bazalduko dio. Jakin nagoenak izango ditu baliabideak. Uela menenako. Ondoko ari edo lagunai, bagaldetuko dira. Nahi izan ez gero, bagaldetu nago bai. Bari. Zia, bakarri bizi baina, bakarra beha. Bueno, bakarra dena, beste kontua da, eh? Gaina nik atzora, guztoko da, bakarra ditutia. Bai, nik edo, niazakik. Bakarrik sentitza, bakarrik egon nahi izenean. Ha, bak izu, zaik egiten joan, hau behar. Bakarra lehari eta, bazterketari. Ez daki? Antzerkiak? Musika? Inklusioak. Ai, gama, zer gertatzen damen? Ai, zuek, zer gertatzen damen? Argi ditu izala? Kaixo, Ana. Kaixo, baina, zeitu zaudete hor? Pelmo eta Xanti. Pelmo eta Xanti, be, senyor, bez? Xanti da, Pelmo. Baina, zuek bakarri? Bueno, bete noa egon da, izile ez zuido. Ara! Zatxera hemen da! Baina, aizue, norbait kabinan egongo da, ezta? Igor! Oi, mutila gutilotan. Igor, meserez! Bizar gixar! Bale, bale, bale.
Ala, ba, gatu da kanzuz. Igor! Ai, listo, piztu, eh? Zer listo? Ez zela tokiko gutxi du. Ah, huez, bale, bale, goxe. Ai, jama. Gau en la mar. Bueno, listo. Epa, mutillak! Zela, nondo? Zer egiten duzu zu Jurgiren aukiarekin? Aukiarekin ikasen? Ah, ondo? Naina, ba, ez dut altzera berean dago, eh? Ba, begira, nik ere hori gingo dut. Ezer gingo nez. Kantu batza! Ixi, un momentu zu bat. Mutillak, ikasturtearen azken txampan daude. Beraz? Jendaurroko hori ekin behar diogu. Prez zaudete? Ana. Zer? Ez dugu erakusteko zer prestatu. Nola prestatuko genuen, ba ez garen zaiotan azita. Aizu, badakizu zer egingo duzuen ideia badaukan. Zuek irurok momentutxu bat hartuko duzu, zuentzako, eta pentsatuko duzuen zerbait. Zerbait interesgarria. Bai, bai, bai. Bale? Venga! Venga, marchando! Venga! Ia, zer pentsatu duzue? Kontzeptuak zehaztu ditugu. Ondo? Eta, ez dakiko zein gala. Bale, eta? Baina badakiko nola ez egun egin nahi. Eta idea bat badago. Zer idea? Egun erokotasuna? Egun erokotasuna? Egun erokotasuna. Azken fineak dena, kontzeko egun erokotasuna dugu. Baina bakoitzak bere egara bizitu. Ez berdin, berdin egarako. Telmo! Ez berdin berdina garelako, zehona zeide jagona, ez berdin berdina garelako! Hoi, agertu gogo du, Zantxa, bogoratzen! Bai, baina... Zer? Gokan bestuko. Ai, abeslaria, bai, bai, abeslaria faltara, badakit. Bueno, abegira, guk abestuko dugu. Hala, torrena! Ana, gu ez gara abeslariak. Gu korgoak ez ditugu. Horregatik, abeslaria gara. Venga, etortuko na! Bueno, gu bat ez zona, zerkeit etortze gara, eh? Ezeri, hala. Gainera, Xanti. Zatxa, begira nola zelako musikaria eta Anabel kantariarekin, bueno, ba, primeran aterako zaigu. Eberkin batera abestuko duzu. Oso ongi, bai, baina Anabel ez dela torri. Badakit ez dela torri, Zatxa, badakit, da gainera, ezin bestuko adaba denok egotean zaioan. Ai, kaixo, eh? Amen. Markatu. Oh, menontxe. Atzalde hon, princesa. Anabel, besti motel. Trena. Trena. Ai, trena. Atzalde hon, Zatxa. Bueno. Hala. Ane pirata! Ane pirata? Edo Anabel? Nola deituko zara, aiespen honetan? Ikuskizunean ez ditugu deiturak erabiliko, eh? Ez ditugu bereizi behar pertsona eta pertsona ia? Ez ditugu bereiziko. Hogada publikoa, guetareko bako ezak, egiten ditugun gauzekin ba, egezago identifikatuko da. Keitzen. Etan ditzen? Bai. Hala, venga. Ane, Anabel, prez, kantatzeko? Bai, prest, bai, baina ez dakit ze kantatu behar den, eh? Ze abestu da. Gira, ez berdin berdinak egitea, pentsatu da. Ez berdin berdinak? Bai, hori behar zen. Ah, bale, venga. Eta nola dantzatuko du? Babongoa. Ze aldera. Xanti, pentsatuko dugu zerbait. Improvisatu egingo dugu. Eh? Bale. Prest, beraz? Bai. Bai. Ba. Aldi batzu izaten bide lagun, ez berriak izaten bio ikasi ezagun. Lagun bi aldereza musika osona da, zuri esetenak ez berrin berriak gara. Ez berriak dugun gotxa, ez berriak dugun ikara. Zerri berdinak gara! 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 Zerri ber
Begira, egin ikusi duzu, musikoa, bigrez eta aldea daukagun. Antzespen honetan, musika, soinua izango dugu, ze musika oso importantea da. Bizitzan bebai eta antzespen batean. Gokotek, nola entzimango, bezku. Gokot gartek, arrazoia duzu, hori ondo legoke gorrek ere gurekin batera gozatzea. Begira, kontuan izango dugu, egin egizkarik asko. Eta antzesaren artean gutxe entzuten duen bat egonezkero? Nola hartuko du parte? Zaila dut, bakoitza bebe egaga egiten du eta sentutu noizbi. Batak egiten bete baina entzumen aldatu eta gara konforotan eta dikutela. Ba ere, genio hori genioa, desende trakestu dut zailo, eh? Ei, ezagutzen duzu zean aixen bideoklipa? Ba, haina moioak ere ez zain iztuntza bidez interpretatzen du roka. Nizeiatzen nahi, ekean kala, eta etapi guztieta. Ba, zaiatuko nahi, eta probatuko du. Eta gustatuko zaizu, da santiri ere. Hola dena, gustako dut, dena betela. Bueno, eta hazen uste musika estilotan jarrungo gara. Ba, bastaki, segu, edo zertarako gara gai, ez da? Venga, guazen, guazen dikago kutsare bertzea, bolo batzuki, venga. Prenten, oke? Bai. Ia, nola animatzen da. Venga. Venga, atera zertu, venga, txan. Mi zure, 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 mi
hau betate da. Baina, ikusi duzue, deno gara antzesle, dantzari, abeslari, eh? Bai. Oso importantea da, eh? Bizitzan, zer garen, hor garen, familian, jendartean. Eta gara guztiak egin nintzeko goe, opa. Aita bat, ama, eta atzen, eta ala, eta izeko eta laguna, ala! Zer ikatzen, eh? Dana. Dana, ke majo. Hori eta bo, ron guztiak, labien lanbideak, ofizioak. Ofizioak? Ofizioak, Zer ofizioa dibidez? Adibidez, ikasle liburu urtean aspertuta. Horiak ez, Eugeni? Etxeko lana? Eugeni! Oh, no! Eretari? Eta erosle, Ana, buelta kamari. Edo, zuzenari. Eta aktore. Aktore. Izan. Hala ez izan. Edo musikari. Ja, musikari. Eta entzule. Txatxa, finazioa... Flojotxo. Flojotxo. Polsteri. Zari, Ana, zirutza. Eko kasetari. Kasetari. Hemen gode, usurriko zutari egin, telmo hito batzuk. Hola, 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 hola. Hola, hola. Zorri, zorri. Beriko. Beriko. Zorri, zorri, eh? Ala, ere, zari. Zari, ana, ere, gortza. Zorri. Ai, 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 eta margolari. Margolari. Edo mekanikari. Mekanikari. Alkiak botu duizut. Vale. Ba, beste hau ere bai, arroz? Arroz? Nire ez kontan du, nire. Eta asmatu bau? Ari hori erretzala, sukalda nire. Muelbe! Ba, ikusten duzu, bizitzan bezala, hartzertian ere, batzutan gara emaile, eta beste batzutan hartzaile. Hai, guztio behar dugu elkarri. Ba, bai. Zuek, zer izan nahi duzue? Baina, ze antzalkia obizitzen. Bietan. Ah, uff. Egin, alik izitzen, musika izan dut balintz eskuekin egiteko zerbait horrela. Arotza, adibik. Arotza? Zu? Kuposko, bai. Mo, gore, bale. Eta antzalkian zerbait hola gaiztoa, vampiro, bale. Ba, bila, bila, ni orkestra handi batetako zuzen gari. Zube zer gana. Mandona. Ba, mani, mani. Ani bat, antzalkian Mary Poppins. Ara? Eta bizitzen Bailarina garet. Zagi antzekian maizto izan nahiko nuke eta antzekiak. Ede bai. Eta psikologoa. Psikologoa? Holi. Da zikianti izan? Ba... Ba ez dakit, ez dut pentsatu egin. Ez dut pentsatu egin. Lasai, lasai. Ze jakingo duzu, pentsatuko duzu, jakingo duzu, momentu altzen denean, jakingo duzu. Begira esati, ni 10.000 bilen eta egun zarete. Euneko eunean autentikoa, bai, hoxe, bai, ba. Bueno, beraz ni gabere egingo duzu, ez? Ez jani gara izama. Ai, Xanti, a ber, zure lekua, zurea da, eta zu bakarrik egin dezakezu, zurea? Baukoritzak egiten du bebea. Eta nire lekoen beste bajareko garen? Santi, ezen zure lekoa izango. Bestearen abaizik. Yeah.
dana begarrari. Musikari bikaina da. Eta Anabel eta Anare, ze, oso hona. Eskarmentu handikoa. Nei talde hon talde hau zian, lujo bat ibetu zaiz, zuri ez. Bai, bai, meire bai. Baina zaket, ez dakit zeba non talde hon zan. Zain zu edo ni. Zesan nahi duzu. Hala. Zuzen zu, talde inprofektu alde nabatiak, zure inprofetu egiten zaitula, da jakintzazu amendaren zagoa da. Da nahi dugu gure ez dugu nahiak, ez azuke bai. Eta zean bezala izatiak, edo izan zaitezkena izatiak, ez dizu talde honetan parte hartzeko aukerak handuko. Zena jau okotan nuke adibidez, gokuia bekera egiten duenik ez zotia? Ez molesta hori. Jendeak gui elkaikin ikustian zer pentsatuko duen importa izua. Ez? Mani bai. Ez ez importantia, eh? Ze hiru urte eman dituz antzaiki eskola. Eta jendea, ba konturatzena, eh? Antzaikia egitea gustatzen zaitela eta ondo egin dezakela gainea. Azizte, gozatu dezaren gurekin praktikatuko duten esperientzia artistiko. Niko gina, eh? Zuk? Bai, xe behar. Zer, antzakia egin nahi badaet, zertik ez atingo. Ina gaina, gauza bezango zuten. Hau azira beste ikesta. Zegoen nao, lan honek, beste lan batzutako ateak zabalduko izkigola. Bai, ala negeruko bai. Zer, antzakia egiteko gogu eukita, enez gerrituko agertokia igo gabe eta, baiatu, zen. Irenia badezu, eta ez inoiz baztertu. Eta ez azu, inoiz baztertu. Hor? Bakizu zaten atzan, tali inklusiua. Bueno, gutxi gara bera. Ba, hemen biziko ez honez perintziak, erakutziko ez. Hau, pari. Eskerrik askotu. Eta gozera eskertu da ez. Gure egin behar laguna da, ba, publikoan, agaita, eta txaloak irabazi. Eta merezimentu osoz. Pues claro, bazenekin aktore honenak lanean, taldean, lanean egiten adia da. Ah, bai? Bai, gukamen taldean lan egiten ikastiko da. Eskerrik asko. Pentsatzen ari nahi, gutilak, ikuskizun honetarako argiztaren poli bat erabiliko dugula. Ba, gutxi ikusten duen batean ezkero, ari bost. Bueno, eta lekuti mugitu gabe eta argiztapena aldatu gabe ere moda gaitezke. Baina, lasai, ze argiztapena egokituko dugu, ba ez denaren arabera. Jaro? Ah. Ez zaitu abeizu gabe ne mugituko gaga eta... Hori ba. Eta ez ditugu ingo bakarrizketak. Bakarrizketak, aizte era. Talde lanak eraman gaitzala. Vale. Talean bai bere nortasunarekin, eh? Bai, noski, bakoitzak bere nortasunarekin. Bakoitzak bere izanera propioa du. Aretza gara dagoen. Begiak itxitare, biztan da hori? Bai, biztan da bakoitzak bere zitazkona behitu da. Eta eskerrak. Eskerrak.
oso ondo. Tegira. Egingo dugu... argia probatu. Momentuz argia probatuko dugu. Eh? Igor, ez daude? Baina gaur... Eta nabez. Eta nabez, baina gaur iz gutxiko ikustetan ditut, eh? Katua migen egin aldizu? Arra zabaituzu da zai, eh? Zalean dagoen duk izugu. Baina, zertan ari zarete? Bere instrumentuarekin ezin hobeto komunikatzen dute. Asko transmititzen du. Aize, baina... Zorokatzen dola. Instrumento? Nahikoa da, eh? Venga, lan pixkate egin beharko dugu, usta? Bai. Gaina, bera gabe, bere musikatzen izango, oza, ez dakit nola esan, ba, beste modu batekoa izango zen, da... Eta, Satxa, etzan izango orain arte izaten ari den bezaino, na? Oh, no. Zee, hala, begira, ariketa bat egingo dugu, eta frogako dugu nola, ze importantzia eta ze tokia duten elementu bakoitzat, bai? Bai. Egingo dugu... Bai. Aurrera egin genuen ariketa bat, ez da dugu goratzen duzun. A ber, nire lagutzaria, nola zan... Negua joan data. Negua joan data, hori da. Baina horretu dugu zatika, bai? Bale. Bai. Satxa, azten zenien zu, eskubikoarekin, melodia egiten zenuen, eskubia, melodia egiten zenuen. Zatika, baina horretu dugu. Takero egiten dugu, hori da. Beka. Banan-banan eta horrak gehitzen joaten ginen. Goratzen zaitez ubio? Bai. Oina ezkerra, horrekoa, beka. Elementu bakoitza zen garrantzia duten. Hori nahi nuen. Bueno, ba, kanta hau ikuskizuna nahi ingo dugu, ez? Kanta hau! Ez dakit, asko ensaiatu beharko dugu. Bueno. Ai. Xanti, lagundu mesedez. Bai. Aizue, ba niri ikuskizun honekin jendarren aritza kosta ingo zaite. Bueno, eta nik igoiakin. Eta klina ebiteko nahi zantzi. Hombre, denboraz nahiko larri gabiltza, ez du.
jendea koletuko du guztaituko ezaio. Ai, ama, manola jaringo dugu, maldakigu. Ez dakigu jendeari gustatuko zaion ala ez, baina piztinara saltu inberko dugu, zta? Epa! Ai! Begira, gauza bat izan behar dizuet. Nerezako ere autena berria da. Ja. Ia, gidoi berria, talde berria, nik ere ez dakit nola erantzungo duen jendeak. Baina, zuek galdetzen eta zuen zalantzak normalena dira. Edo ze artista edo sortzarik, ba, berberak ditu. Baina, badakizue gauza bat. Da, ia, hau, ari geratzen zaizuen, eh? Esan. Badakizu ez den garrantzitsuena. Sinistea. Norberarengan, lehenengo, Santi. Eta gero taldearengan. Aleginean eta publikoarengan ere. Gu sinisten badugu, ba, besteak ere sinistuko dute, eh? Ana. Bai, ulertuta. Bai, ba, sinistu zertan. Egin gogun historian, zaitu dutzen munduko historiari politena. Ai, Santi, baina ez du zergatik izan behar ere, gure ez gara aktorerik onenak, ta? Ara, eta bai. Demoni ere nahi zabezlaririk onena, baina berdin dira. Ara, eta bai. Txilota. Begira, lan hau egiteko aproposena gara. Ana, aproposa baden jendea gongo zen. Santi, mesedez, eh? Nahikoa da. Habe, rugau de prest eta gai gara gaina edo zertarako. Lagunduak izateko edo beste dozenei laguntzeko ere. Eta gauza bat izan behar dizut, begiratu bizkaban momentu bat, begietana. Zuk pilo bat daukazu emateko, Santi. Pilo bat. Egin behar duzuna da, eman. Eta ondo pasatu. Bai? Ezan baiet. Bai. Venga ba, venga, animo. Bale? Venga. Bueno. Orduan mutatuko zailego gehon. Ba, ez dakiko gustatuko zailena da, Zergeni. Baina ziur nago, da batzuk zelako enbidia pasatuko duten. Gu hemen denok elkartuta ikusta. Horrekin, bueno, hori ez da ez da ordaintzen diruarekin ere ez. Bai. Hori ba? Jesus, guri ez dituzu lagatzen baka ezkateak iten da, behituzuk zen moana dago zolto ez. Ez zabazpa. Ofretuko lagatzen meiner. Ah! Oso, no, nirrote meiner ez? Ba begira, beste ideia bat eman didazu, urrengo montajean, Niro te mire da su norza. Ay, Clarita. Su Clarita. Ella es la abuelito. Es un abuelito. ¿Sancha? ¿Sancha? Ella es Anabel Heidi. Anabel Heidi, Oski. Pello toca tu sexo. Pello. Bueno, Anabel Heidi va a Pello. Vale. Pello es cabrero. Bueno. Hori da, gainera gauza bat izan behar dizut. Bakarrizketaik onena, ere, talde emaitza da. Bai? Hori. Ezan. Animo, Xanti. Goa diota. Pero, ulertu bat dute gure horra. Bai, zabit. Bueno, zerbait bai. Zer publikoa, adi-adi eukiko du, bestaldean. Adi-adi? Hala, nahi honuke jendea, egunerako bizitzan, ba, aktiboagoa balitz, mirekiagoa, ez dakit, anitzagoa, gure taldeago ez dela. Ez? Nola da, nista, daudenak badira eta ez direnak. Mira, ez taude. Ez taula, eh? No, bueno, gauzatea esbein, ni son todos los que están, ni están todos los que están. Hori. Gauz, que están esbaina da hasta ahí. Talia, majoa, saltan du. Majoa. Zendea pintxatiko gutxi garela, bizarte inklusiva baten isla edo izpilu izateko. Gutxi. Bai. Bueno, ba, kutxa beltza zabaldu, eta dezegin dezagun laugaren paretau. Jendartean bila dezagun. Jendartean, o jendearen artean, baina bilatu zer? Ba. Zer? Xanti, zer baino nor izango da, ezta? Nor? Nor, bai. Ba, gure talde honetan parte hartu nahi dudenei gonbitea eman beharko diogu, ezta? Gure lanen parte hartzeko? Bai. Bai, zuk zer nahi duzu? Talde esklusiboa eta selektua izan? Edo inklusiboa. Ba, inklusiboa. Bo hori ba, gordun aukera eman beharko diegu, ezta? Beste, eh? Baina ez alda beti izango urrengo urterako duztea. Baina urrengo urterako? Urrengo urtea, bakizu nuna. Urrengo urtekoa da, urrengo urtean. Ai, mutu.
Begira, badaki zer egingo dugu. Hiru lau pertsona behar ditu, bai? Talde aberatsagoa izango da. Ana, eta denak irosten badira? Ez dira egoko. Ez da egoko. Eta, Jurri, ez dago ez horretzatik. Jurri? Horkez lehak? Hiru lau pertsona behar ditu, bai, badaki. Adibidez, ba, emakume heldu bat. Bai? Begira, oso ondo. Oso ondo, ondo, ondo. Eta aurki bat, hau bat, hau bat behar dugu be bai. Hau, ez du horrean matxina, ne? Nik ez. Eta zabaiz. Ui! Hemen dator aurki bat, ongi etorri! Belaunaldi gaztea behar ditugu. Ia, gaztea non daude? Gitarri! Gaztea, ez dira gehiagoako. Dagoaneko, hemen dagoa dago. Gurea. Eta dena gauza bat dugu aman komunean, zuzen bai. Nike bai. Zer. Balkarrekin antzerkia iteko grina dugula. Gusten! Lagunok, onartuko izugu, holtzara joanak, gure taldeko kide badiala, eta azkenen txegutan gurekin parte hartu dute, eta ikusiko zute ez talde ona osatze deun. Ara, zenba jende! Ui, berriak! Berriak! Ui, ze gazte! Zun hortzara? Irati. Irati, eta zenbat urte dituzu? Zazpi. Zazpi urte irati, eta nongo zara, non jaio zinen zu? Ospitalean. Ospitaletik datorri irati. Ara hemen ere, beste bat, zu ere ospitalean? Ez. Ez daki. Zun hortzara? Ana Mari. Ana Mari, eta zenbat urte dituzu, Ana Mari? Zuru bai horiago. Zer jatorra. Adinekoak. Badugu beste bat hemen ere bai. Oso ondo, oso ondo. Miren, ez da? Bai, Anabel, zu adi-adi egun zara, zerbait ulertu duzu ala? Adi-adi bai, ulertu. Keinua, gora pixka bat, bueno, uste dut zerbait ola keinuen gatik, gorra direnak eta gorrak ez direnak, alegia, entzuten dutenak, pixka bat saiatuz, bueno, parte hartzera animatzen ditula guztiak, bai, ongi noa, bai, bai, ikasi dut hori, bai. Eta pixka bat saiatuz, lor ditzakegula gauzak, eta gorra izategatik, ba, musika ez entzunagatik ere, ba, dantzatzea gustatzen etzaionik ez duela esan nahi. Olako zerbait. Bai. Olako zerbait. Oso ondo, oso ondo. Ai, txin, minun beste bat daukat hemen. Txin. Zu barkatu, pasa gintzen. Zu nortzaitu? Busra. Abatzizketatik ez zeratorri. Bueno, busra. Busra, bueno, ikasiko dut. Nondi zatoz? Hernanitikan. Baina zu Hernanen jaioa zara? Ez. Zen horrekin, antzen handiak. Zen bat urte dituzu? 18. Eta non jaioa? Maroko zen. Ba, horren galdera bat egin bezut. Zer egiten zaizu talde hau? Ba, ondo. Ondo bakarrik ez ziazu, esan? Zer egiten zaizu benetan? Ba, taldea irekia eta ederra, kalitatea handikoa iruditzen zait, eta transmititzen dizkidan izaugarri eta balorekin identifikatuta sentitzen naiz. Ez, Zepolita! Ba, beste galdera bat egin gozut eta horrein guen pixkat zaitxeagoa. Maia artistikoa? Goi maiako proposamen artistikoak bikainak izango badira ere, taldea nahiago dudet. Izan ere, hemen egunero gaitunka artistak. Ara! Ta talde artistiko eta ez artistiko guztiek gure izairarekin bat egingo badute, jende arte hobeago batean aurkitu eta biziko ginateke. Arrazoirik ez ezo falta. Egia. Batzen. Pentsatzen ari naiz, talde honetan, nor falta da. Agian, ba, gizon heldu bat,
edo emakume bat, edo transexuala. Edo pertsona hundi bat, edo txiki bat. Edo gelako politena eta azkarrena, edo superdotaua, edo ankerrena. Ai. Zero positibo bat, hijito bat, budista bat, etxe gabea, langabea, edo kanpotik etorritakoa, edo refuxatu bat. Ai, ama, edo hile horia, edo buruzoia, edo... Ai, ama. Dakit, zenbat pertsona parte hartu dezaketale honetan. Eta jendartea? Jendartea? Galdera guzti hauek, gero Jurgirekin eztabaidatu behar ditugu. Bai. Ideia bat eman dit, burra zara uste dut. Ideia oso ona eman dit. Antzezpen honek, izen buru hau eukiko du. Egunero gatxunk artistak. Ba, oso ona! Ei! Jano! Ai ba, nor dago? Ni fatalak! Nor zara zi? Ai, Enrique? Kaixo, Enrique? Baino, zun mundi zatoz. Argentinidik. Jolin, zelako energia daukasun, Enrique. Horluk. Zer nahi duzu, zer bete zan nahi duzu? Nik antzerkia gustoko, eh? Bai. Eta telebista, edo pelikula batean, partia zea gustatuko nintzenak, eh? No, eta zelako pelikula gustatzen izkizu. Ze pelikula egitea gustatuko zaizun? Adibidez, Jai Man. Jolin, Jai Man. Dasti, Jonma. Oskar Ratadana, eraman zuen etxera. Zenbidia lotxa. Bai, hori. Eta segilo. Nahiko nuke, Tom Cruise izan. Olin, Tom Cruise. Zeu, edo, Leonardo DiCaprio. Ha? Titanike, musika saltzen zen. Ui, izun eduzuna da, antzespen honetan musika egin, norbait egin, ez da? Bai. Ideia ona da, ideia oso ona da, baina gu Romeo eta Julieta du egingo. Ze pena. Pentsatzen dago naiz. Bai, da, zer pentsatu. Nahiko nuke. Zer. Telebizten lagertzea Enrique naizelako. Eta ez, dancing Romeo dudala. Ulertzen? Bai. Eta nirekin bezala, eta nire ametxa, bai. Pertsona guztiek. Eta hori, esperaet. Ba, begira, ziur nago, aleginduta eta daukasun energia da martxarekin, lortuko duzula. Ados! Venga, eta horrein, guazen lanera, bezala! Venga! Kito, presaldete! Venga! Egunero gazin artistak aztera doa! Eta komunera. Izpilo agurtu. Eta buelta gara. Pijama. Eudai. Eta arropak. Jai. Ondoren, gozatzera. Beina emegiratu. Yeah.
handia, eh? Etxea! Jatetxea. Lotará, lotará, ni que es ni...
baina naste burua da zor. Astelena, asteartea, asteartena, osteguna, ostirala, larun bata eta igandea. Astea osatzen duten egunak, berdinak edo antzekoak gerta egitezke. Astearen zazpi egunak dira. Egun guztiak ezinbestekoak dira. Astea eratu edo konprenitzeko. Egun bakoitzak, eman dezakena imaginea dezakegularik, inork ez daki egun bakoitzean zer jasoko den. Bakoitzak berea baitu. Pertsonekin ere antzekoa gertatzen da. Aurreikusi edo imaginea dezakegu nola pasako dugun eguna. Baina gero ez dakigu egunean zehar nolako amezegun. Bitxia da ez da? Ez alda izango bitxia garela. Anitzak bai behitzat. Eta egunak bezala, pertsona. Pertsonak. Familia eta familiak. Auzoa eta auzoak. Jendartea. Herriak eta herriak. Goizean etxetik irteten garen unetik komunitatea, jendartea. Eratu, bizi eta herria egiten dugu. Iluntzean etxera itzultzen garenean, etxekook, familia osatzen dugu.